Apa, Ibon Meñika Olatxabarria naiz, 77. urtean jaioa, izatez Zamudiokoa naiz, eta gaur egun Gernika daukat bizitokia. Gaztetatik militantzia murgildu egon izan naiz, bai Ezker Abertzalean eta baita herri mugimenduan ere, besteak beste uste dudalako, bizitza honetan konprometitu beharra dagoela. Konprometitu beharra zegoen atzo, konprometitu beharra dago gaur, eta biharko gunean ere konprometitu beharko gara. Konprometitu pertsonekin, konprometitu kolektiboekin, konprometitu ideiekin, konprometitu proiektuekin, konprometitu herriekin. Ni sorturen bidez ere konprometitua nago independentzia eta sozialismoaren proiektuarekin eta Euskal Herriarekin. Eta hori da nire ekarpena.